Ikusmira berriak zinemagileentzat zuzendutako egonaldi programa da, talentu emergentea eta ikus-entzunezko proiektuak garatzeko. Programaren helburua proiektu zinematografikoak garatzeko espazioa, denbora, testu ingurua eta baliabideak eskaintzea da. Badakigu proiektu bat aurrera ateratzea oso prozesu konplexua dela eta horregatik hautatutako proiektu bakoitzari laguntza oso pertsonalizatua eskaintzen diegu. 6 proiektu hautatzen dira guztira eta egonaldia 2 fasetan dago antolatuta. Lehenengoa 6 astekoa da eta proiektuak onera iristen direnean oso garapen fasean daude eta horregatik garapen fase horretarako tresnak eskaintzen dizkiegu, bai tutoretzak, bai tailerrak, bai hizketaldiak munduko eta sektoreko profesionalarekin. Horrez gain tabakalerako eraikin honen baliabideak ere haien esku daude, bai laborategiko ikus-entzunezko laborategiko espazioak, tabakalera pantaila partekatuaren programazioa, Elias Kerejeta Zineskolako programa akademikoa, Media Lab, Euskadiko filmategiko zinemaretoa ere dena haien esku dago. Beraz, oso programa kompletua dela uste dugu, 6 astez bakarrik haien proiektuetan pentsatu behar dutelako eta landu behar dituztelako. Lehenengo fase hau martxoa eta apirila bitartean gertatzen da, eta bigarren fasea berriz irailean Donostia Zinemaldian. Bigarren fase hau guztiz desberdina da, proiektuak arlo profesionalean lurreratzen direlako, eta horretarako industria departamentuarekin lan egiten dugu. Oraintxe aipatu dudan moduan proiektu bat aurrera ateratzea, pelikula bat egitea oso zaila da, baina funtsezkoa finantzaketa bermatzea da, eta horretarako lagunduko dizuten bazkidea proposak aurkitzea oso garrantzitsua da. Eta fase honetan, bigarren fase honetan, hortan lantzen ditugu bi asteak, ekoiztetxeekin, banatzaileekin edota nazioarteko zinema jaialdiko ordezkariekin hitzorduak prestatzen dizkiegu. Garapen fase hau eta bazkideak aurkitzea oso garrantzitsua delako, bai garapen faseetan eta pelikula estrenatu edo aurkezten den arte. Iaz adibidez, industriako akreditatuak 2000 baino pertsona gehiago izan ziren, beraz, proiektuentzat nazioarteko leio garrantzitsua handia eta ikaragarria da, ez? Eta bukatzeko 2 fase hauekin, egonaldiaren lehenengo fasea eta bigarren fasearen artean, proiektu bakoitzak diru laguntza bat jasotzen du, proiektuak lantzen jarraitzeko eta alde egun neurrian proiektu bakoitzak laguntzeko. Deialdian aurkezten direnean proiektuak garapen fase batean daude eta horregatik gaia berritzaileak edo ideia berritzaileak baino denboran zehar babestu eta lagundu dezakegun begirada propioa bilatzen da. Hau da, normalean ez da proiektu puntuala bakarrik bilatzen, baizik eta potentziala duen zinemagile bat eta jarraitu dezakegun zinemagilea. Hori alde batetik, baina beste alde batetik esango nuke Ikusmira berriak espazio pluralaren alde apustua egiten duela eta horregatik hautaketa egiterakoan beste faktore batzuk ere kontuan hartzen ditugu. Aniztasunaren aldeko alderdiak kontuan hartzen ditugu forma guztietan, ez? Bai geografiari dagokionez, bai identitateari dagokionez, belaunaldiari dagokionez eta kulturari dagokionez. Beraz, honekin egin nahi duguna da espazio eta etorkizun inklusiboa sortu. Urtero 500 proiektu jasotzen ditugu eta ez dago egia esan profil zehatzik. Oraintxe aipatu den moduan zinemagile bat bilatzen dugulako eta iristen zaizkigun profilak askotarikoak direlako. Baina egia da urtero eta hori bai 2015 urtetik, lehenengo ediziotik errepikatu den profila, ez dakit profila hitz zuzena den, oso modu positiboan esaten dut, euskal emakumezko zinemagileak dira.
Ikusmira berriak programaren historia, 10 urteko historia hori erakusten digu, euskal emakumezko zinea aberatsa eta sendoa dela, Maider Oleaga, Maider Fernández Iriarte, Arantza Santesteban, Jaione Kanborda, Marina Palacio, Maili Barber, Maria Elorza, Mikel Elanda, zerrenda oso luzea da, eta haiek dira euskal zinemaren oraina eta etorkizuna, eta aipatzeko datua dela uste dut. Helburua beti da akonpainamendua, bai? Eta batez ere denboran zehar laguntza ematea, ez? Osea, pelikulak egitea oso zaila da, eta uste dugu zinemaldiaren zinemaldiaren tokia, Tabakalerako tokia eta Elias Kerejetako tokia hori dela, babesa eman eta laguntza eman, bai garapen fase batetik, bai pelikula estrenatzen den arte, horregatik pelikulak egiten direnean zinemaldiak ere toki bat eskaintzen du pelikula hori hemen aurkezteko, eta gure helburua hori da, ez? Pelikula egin arte bertan egon, eta gero karrera zinematografikoan egiten dutenean babesa eta laguntza eskaini ere. Programa 2005 urtean hasi zen, eta 2015 urtetik aldaketa asko egon dira, baina nik 3 aipatuko nituzke. Hasieran 30, 40 proiektu jasotzen genituen, eta Elias Kerejeta Zine Eskola sortu ondoren, 2017-2018 urteen artean gutxi gora bera, barne gogoeta bat egin genuen, eta alderdi batzuk aztertu eta aldatu genituen. Lehenengoa egutegia eta formatua izan zen, hasieran 4 asteko egonaldia zen, eta udan gertatzen zen, eta gaur egun ezagutzen dugun 2 fasetako egonaldian bilakatu genuen. Bigarrena oso garrantzitsua izan zena nazioartera deialdia irekitzea izan zen, eta horrek irismen handiagoa programa izatea lortu zuen. Eta hirugarrena sarbideak aldatzea izan zen. Talentu emergenteak bultzatzen dituen sarbideak batez ere azpimarratzeko, ez? Jakin dezazuen Ikusmira Berriak programan parte hartzeko sarbideak 5 direla, Euskal Herriko, Espainiako eta nazioarteko zinemagilei zuzendutak lehenengo 3, laugarrena Donostia Zinemaldiko Nest saiean parte hartzen duten zinemagilei zuzenduta, eta 5. Elias Kerejeta Zine Eskolako ikasleentzat zuzenduta. Beraz, aldaketa guzti horiek eragin handia eta emaitza positiboak eman zituzten egonaldian, 30 proiektutik 500era pasa garelako, eta urtez urte kopurua handitzen doa. Antolakuntzari dagokionez, 2018 urtean Elias Kerejeta Zine Eskola sortu zenean, antolakuntzan batu zen, eta horrek begirada pedagogikoa eman zion egonaldiari. Beraz, ez dut uste munduan honako egonaldirik edo honako programarik dagoenik, nazioarteko zinema jaialdi bat, nazioarteko eskola bat, eta nazioarteko kultura garaikide zentro batek antolakuntzan daudela, ez? Hamarkada baten ibilbidea egin ondoren uste dugu balorazioa ona dela. Programa erreferente bihurtu da bai nazioarteko zinemagileen artean eta bai munduko profesionalen artean. Badakigu sektorearen behar izanak askotarikoak direla eta gainera aldakorrak, baina programaren hastea uste dugu zortzaiola batetik proiektuaren akonpainamendua indartzeari, eta bestetik askotariko hautaketa bati, bai geografiari, bai gaiei eta bai formatuei dagokionez. Beraz, 10 urte pasa eta gero, uste dugu balorazioa positiboa dela, eta programa gero eta proiektu gehiago jasotzen dituela, eta garrantzitsuena den gauza bat, gero eta pelikula gehiago egiten direla. Eta horren erakusgarri da programatik pasaren pelikulak gero nazioarteko zinema jaialdietan ikusten direla. Eta horri ere esan nahi duguna honekin da, Ikusmira Berriak programaren inguruan sortu den sarea oso sendoa dela eta gero eta sendoagoa dela.
2017 urtean erabaki genuen nazioarteko ikuspegia indartzea eta horretarako sarbide espezifiko bat sortu genuen eta sarbide espezifiko horrekin lortu genuena izan zen gero eta proiektu gehiago erakartzea, baina batez ere lortu zena zen parte hartzen duten zinemagileak beste errealitate batzuekin konektatzea eta guri ere beste merkatu batzuekin beste merkatu batzuetara iristea. Beraz, beste herrialdeetako proiektuak hautatzea programa aberastu du, programa sendotu du eta programari dimentsio globala eman dio. Eta horren erakusgarri da, esan dudan oraintxe bertan ez, pelikula asko Donostia zinemaldian estrenatzen direna, baina baita ere nazioarteko zinema jaialdietan. Hala eta guztiz ere esan behar dugu hemengo eta nazioarteko edo atzerriko zinemagileen bizikidetza oso garrantzitsua dela eta funtsezkoa dela programaren espirituarentzat eta ikusmira berriak beti konpromisua izango du eta dauka orain hemengo talentuarekin eta nazioarteko irekiera horri esker proiektu asko nazioartean ikusi izan dira. Besteak beste adibidez Arantxa Santesteban zinemagilearen 918 gau Indi Lisboan estrenatu eta aurkeztu egin zen eta gero zinema jaialdietan zirkuito irekaragarria izan zuen eta Mikel Gurrearen Suro pelikula hemen Donostia zinemaldian aurkeztu egin zera sail ofizialean eta gero nazioarteko ibilbidea izan zuena Reykjavik, Tesaloniki etako zinema jaialdietan. Iazko urtea oso nabarmena izan zen, Diego Céspedes zinemagilearen La misteriosa mirada del flamenco Canneseko zinema jaialdian estrenatu zen, Uncertain Regard sailean eta sailearen sari nagusia irabazi zuen. Iaz ere Veneziako zinema jaialdian programatik pasea diren bi zinemagile aurkeztu zituzten haien pelikulak, Jaume Claret Muxarden Estranirriu eta Ana Cristina Barraganen Hiedra, eta biak ere sarituak izan ziren. Iaz ere Veneziako sail paraleloan Jornate degli autori izena duena Gabriela Zorinen filma aurkeztu zen, Anoche conquisté Tebas, eta baita ere Veneziako kritika independentearen saria jaso zuen, eta iaz ere aipatzekoa da hemen Donostia zinemaldian New Directors sailean Irati Gorostiren Anekumen filma aurkeztu zela eta aipamen berezia lortu zuela. Beraz, aipatzekoak dira datu guzti hauek. Zerrenda hemen ere amaigabea da. Sundance, Torino, Locarnoko zinema jaialdietan aurkeztu direlako pelikula asko, baina aipatzekoa den datua esan behar dugu 2023an gertatu zena, Jaionekan Bordaren pelikula Okorno, hemen Donostia zinemaldian Urrezko Maskorra irabazi zuelako. Digitalizazioak nik uste dut proiektuei arlo globaletara iristea erraztu diela sarbidea, baina konpetentzia oso handia da eta gero eta egonaldi programa gehiago daude. Finantzaketari dagokionez, finantzaketa ereduak asko aldatu dira eta aldatzen ari dira, eta batean badirudi egonaldi programak finantzaketa fase horretan sartu garela. Ez nago seguru hori helburua den, edo ez, nire iritzi pertsonala daukat, baina azkenean aldaketa hauek edo aldaketa hauen erritmora egokitu behar izan dugu eta egokitzen ari gara eta horregatik urtez urte hortan lantzen ari gara. Orain dela 2 urte adibidez sari berriak sartu genituen programan, Sideral saria nazioarteko banaketa laguntzeko edota Casa Guabi saria proiektuak garatzeko egonaldi programa Mexikon. Orain dela 2 urte ere Kabia ekimena sortu genuen Donostia zinemaldian zehar eta ikusmira berriak programan parte hartzen duten zinemagileak
kabian parte hartzeko aukera dute. Ekimenaren helburua industriako eta munduko profesionalekin harreman zuzenean jartzea da, beraz, uste dugu datozen urteotan industria edo sektorearen beharretara egokitu beharko garela, eta aldegun moduan tresnak eta baliabideak eskaini etapa bakoitzarentzat, eta zehaztasun agian handiagoz lagundu proiektu bakoitza, eta aldegun neurrian ere ekosistema edo konprometituak izan ekosistema zinematografikoaren hazkuntzarekin.